Necesito que m'ajudes. Si no m'ajudes, pago soa. Sei o teu nome, e a policía está de camiño da illa. Film honek Europako estreinaldia du Donostia Zinemaldieko atal ofizialean Torontotik pasa ondoren platform sailean. Jaione Kanbordaren bigarren filma da, oso ondo ezagutzen dugu bera zinemaldian. 2020an egoiliarra izan zen, ikusmira berriaken. Guk antolatzen dugun saila, Elias Kerejeta, Zinemira eta Zinemaldiaren artean. Pozik nago hemen daudelako, ordenean aurkeztuko dizuet Maria Zamora ekoizlea, Janet Novas antzezlea, Jaione Kanborda zuzendaria, Carla Rodríguez Ribas antzezlea, eta Andrea Vázquez ekoizlea. Nik egingo dut lehen galdera, eta gero mesedez altxa eskua txanda emateko. Jaione, galdera batekin nahi dizut, lehen da bizin, zuri, eta baita ere ekoizleei, hau da zure bigarren filman, Arimaren ondoren, 2019an estreinatu zen, eta jadanik burrengo urtean, Okorno hasi zinen prestatzen. Nola sortu zen filma honen ideia, eta ekoizle gisa ibili zaretenak noiz hasi zinaten lanean Jaionerekin? Kaixo? Bueno, behar bat nuen nik, emakume gisa esploratzeko zer den haur bat izatea, haur bat ezerditzea, baita ere gaitasun animalia eta natural hori, eta ziurgabetasun askotik ere hasten da, eta esploratu nahi izan ditudanak modu zinematografikoan, ez horren beste erantzuna razionalak bilatuz, baizik eta modu instintiboagoan lan eginez eta artistikoan ere bai. Eta partekatu ziurgabetasun hauek, zalantza hauek, galdera hauek ikuslearekin. Okeraz banago, proiektua iritsi zenean, hasi ginenean jadanik urtebete genera maun lanean. Gu hiri berean bizi gara, harreman profesional eta pertsonala dugu, eta adin gai bat ere bazeo, adina ere hor zegoen, amatasunaz ere hitz egiten genuen askotan, gure desira horretaz. Jaionek esan zidan, lanean eri zela, gai honen inguruan, eta hainbat alditan gelitu ginen, eta ideia pixka bat garatzeko, eta nik garai hartan Loke Arde filma ekoizteaz netorren, hori izan zen nire lehen esperientzia, eta hirugarren filma egitea erabaki genuen, eta gainera autu pertsonal horrekin ere bai. Eta nik ezagutu nuen Jaione eta Andrea, hemen zinemaldian, ze proiektuak parte hartzen zuen ikusmira berriak tailerrean, laborategian, asko gustatu zitzaidan ideia, hau da sororitate sarea ulantzea pertsona hauen bitartez, Mariak Luisari laguntzen dio, eta Nabelak Mariari, eta Mariari hainbat emakumek ere laguntzen diote bere ibilbide horretan, eta asko iritsi zitzaidan, hau da sare honen bitartez, sororitate sare honen bitartez, egoerak aurrera ateratzeko. Eta zoritxarrez gertatzen baita, emakumeak zelantza jartzea gure gorputzez erabakitzeko dugun aukera. Eta proiektuan sartu nintzen horrela. Hemen lehen lerroan. Hola, aquí. Eixo, hemen, nik, beti galdetzen dut honen inguruan, haurtxoekin lan egiten denean, nola da horrela lan egitea ziurgabetasun oso, ze batzutan aurra hasten duzu, baina aurrak ez du negar egiten egin behar denean. Guk haurtxo bat dugu, 6 egun zituena, oso gutxi, eta alde batetik asko prestatzen da seta, haurtxoa zaindua egon dadin, eta denborak ere bai. Hau da, egiten dugu filmaketa bat eskuzabala denbora aldetik. Eta
ulertzen saiatzen gara, bueno, ama ere hor zegoen, baita ere zaintzaile bat ere laguntzen zigun hobeto ulertzen gauzak. Eta gero gainera, bueno, gosea zuenean, haurtxoak, bueno, saiatzen ginean egiten, jan egiten zuen eszena. Eta ez beste bat, beraz egokitu egin gara haurtxoaren denborei. Parabens por la película, Zorionak. Oso film ederra iruditu zait. Jaioneri galdetu nahi nioke batetik Torontoko jaialdian nolako harrera izan zenuten, eta harrera horrek aukera emango dizuen Kanadan eta Ipar Amerikan estatu batuetan ere filma banatzeko. Eta gero bestetik Donostiar bezala esail ofizialean zinemaldian lehian izatea, zure bigarrenko pelikularekin zer sentimendu dituzun. Eskerrik asko. Sí, ¿me podrías...? Sí, por supuesto. Preguntaba que tras el paso por Toronto, ¿qué tal fue la recepción y si vais a aprovechar esa ocasión también para poder estrenar en Estados Unidos o en América del Norte, y también un poco la sensación de estar en San Sebastián compitiendo en la sección oficial? Pues, bueno, el paso por... Bueno, Torontotik izan dugun pasatzea, oso polita izan zen, 4 urtez su txikian filma egin ondoren, oso une berezia izan zen, eta pozik gaude ere, izan dako harreragatik. Eta Donosti niretzat bereziki unkegarria da, azkenean nik zinema aurkitu nuen zinemaldi honi esker, eta hemen egotea niretzat benetan oso simbolikoa da. Eta urte asko daramat Galizian bizitzen, 15 urte. Beraz, hango film bat ekartzea ona, nolabait 2 munduak elkartzen ditu, eta bereziki ilusioa egiten dit. Gainera espero dut, zinemaldiak ikusgai ritasun bat emango didala, ze egile film bada, eta publikoaren gana iritsi nahi dugu. Eta hori ere opari bada. Sí, allí hay una pregunta. Han beste galdera bat. Egunon, hemen, zorionak, zoragarria izan da, xehetasunak, emakume izatea eta hau film hau ikustean maila guztietan nik uste du sororitatea bermatuta dagoela. Eta hasiera bakarrik ikustea ederra izan da. Jaioneri galdetu nahi diot, zergatik 1991 urtea, hau da, hori da nire belaunaldia, eta identifikatua sentitu naiz, garai hartako amak nolakoak ziren ikusita, eta galdetzea zergatik jarri duzun urte hortan, eta gero kastina, bikaina iruditzen zait, eskerrik asko. Mila esker zuri. Bai, garaia erabaki nuen hainbat auzirengatik. Berbada garrantzitsuena izan zen, pertso lurrari oso lotutako pertsonaiak nahi nituen, eta baita ere lurrarekin lan egiten zuen jendea nahi nuen. Eta hain medikalizatuta ez zegoen erditze bat eratera nahi nuen, landagunean ohikoa zena, eta gainera gara ilun bat zen, kontrol handia zegoen emakumeen erabakiaren gain, eta uste nuen garrantzitsua zela, hori gogoratzea niretzat izan da lan estilistiko bat, eta nolabait gaur egungo garaiekin elkarrizketatzeko, eta hori ez dadin garai batekoa izan bakarrik. Baizik eta nolabait gaur ere gerta ditekena. Eta kastina, bai. Kastina, nik protagonistan bilatzen nuen oso pertsonaia fisikoa, oso gorputzekoa, oso presentzia handikoa, ez da beste hitz egiten. Eta nik Janet Novasen lana ezagutzen nuen, eta liluratu egiten ninduen, eta berarengan arkitu dut presentzia hori. Hau da, gorputza nolabait bizitzea, eta bera ere landagune batetik dator, eta konektatu egiten du lurreko emakume hoiekin kastina egin zuenean, gainera ikusi nuen, indargune handiak zituela, hainbat emozio geruza lantzeko filmean zer. Hola. Perdona. Barkatu, berari bakar buruz hitz egin du, baina Karla ere hemen dago. Bere debuta izan da ere bai, casting basati bat egin zuen,
nerabe askorekin, eta behar bada azkarren, bera ikusita berehala jakin nuen, bera izan nahi nuela, erabaki azkarrena izan zen. Hau da, asko esaten zuen oso gutxirekin, eta irutu zitzaidan, perfektua zela rol horretarako. Muy buenas, Egun on, zorionak filmagatik. Benetan impresionantea zure bigarren filma izatea, zen maila oso potentea du. Galdetu nahi nizuke erditzearen eszenari buruz inpaktu handia du ikusleengan, eta gainera nahiko urduritasunera egiten duena. Eta zein momentutan erabaki zenuen horrela egitea. Eta gero jakin nahi nuen, zer izan zen lehendabizi ikuspegi horretan filmatzea edo makinaren historia. Bueno, bigarren partetik hasiko naiz. Nik uste dut banan ezinak direla. Bai. Bat bestearekin batera doa espazioan emakumeak dira. Filmean zeru gutxi agertzen da nahi genuen lurrari oso lotutako pertsonaiak, paisaia hor egon zedin. Izan ere jantzietatik hasita koloreekin lan egiten genuen, eta nahi genuen koloreak disolbitzea paisaia, eta haren parte izatea. Eta lehen zatean erditzea zitzegin duzu, bai, nire zate garrantzitsua zen eszena hori. Hau da, proiektuaren hasia zan azken batean. Eta gainera, historikoki zineman modu ekologikoago batean erakutsi izan da. Eta baita bere gorputzetik kanpo dauden emakumeak, histeriko agertzen direnak. Garrantzitsua iruditzen zitzaidan, tempo horiek tratatzea, pixka bat esekitea daudenak, kontrakzioak eta gorputzarekin lotuta ugaztun sen hori nola eiratzartzen den eta animalia alderdi hori nola pizten den gugan. Garrantzitsua iruditzen zitzaidan, gainera ikusleentzat. Eta baita ere frogatzeko, intentzio dekalogo bat erakutsi nahi nuen. Hau da, hori ere zehaz mehatz aztertu nahi nuen. Eta tempo bat planteatu, garrantzitsua iruditzen zitzaidan, temporretan behaketa zehatzago bat egitea, arnasa gero gainera asko agertzen da filman, eta behaketa une pausatu bat nahi nuen ere bai. Sí, hola, ¿qué tal? Bai, kaixo, galdera bat. Beste garai batean pasatzen da, historia, baina filma eta tematikak indar gehiago hartu du gaur egun dagoen eztabaida politikoarekin, joan den urtean izan genuenarekin. Bai, izan ere auzi hori hor dago bizirik, baina horren bozgorailu ematen zaio, eta pixkat zelatan genuen, nolabait. Ez dago hain urrun. Eta iruditzen zait, lehen esan dudan bezala, garrantzitsua mahai gainean jartzea eta zaintzea, emakumeen eskubideak zaintzea. Eta testuinguru politiko honekin, are garrantzitsuagoa da, eta beharrezkoagoa. Hola, yo quería... Kaixo, nik galdetu nahi nizuen alde ilun horri buruz, erditze argitsu horren inguruan. Eta abortuarekin erakusten diguzuna. Adar hori, korn hori, magia hori badago, edo sortu duzu praktikaek simbolizatzeko eta erakusteko oinazea eta ze ondorio posible egon daitezke. Hau da, zer mugiarazi zaitu, eszena hain basati hau egiteko, kornezuelo delakoa kornoa existitzen da, eta ikerketa bat garrantzitsu bat egon zen, hainbat abortatzeko metodoren inguruan, zein eta zein baino zein okerragoa. Eta hau naturatik zetorren gainera, eta gonbita egiten zidan abortua aztertzeko hainbat paralelismo eginez beste eszena batzuekin. Adibidez, erditzea edo sexu eszena. Eta bai, denean, film osoan, intentsitate emozionala badago, bereziki une jakin horietan. Zeinan dena ez den oinazea, dena ez den atsegina, ambiguotasuna ere badago.
baina asko erabiltzen da eremuz kanpokoa eta emakumearen gatik oso hurbil filmatu nuen une horretan. Ez aurra jaiotzen denean edo gero esperimentatzea emakumeak nola bizi duen. Beraz hori da alderdi fisikoa. Bueno, zorionak lehenik eta behin filmagatik zoragarria. Eta gero, nahi dut bi gauza komentatzea. Nola planteatu duzu tratamendu maskulinoa? Emakumeen filma da, soroitate filma da, baina badira pertsonaia maskulino batzuk agertzen direnak eta modu tangentzialean agertu ordez ez dituzu gaizki tratatzen. Jakin nahi nuke nola landu duzun eta komentatu mutil honen eszena nahi duena edoskitu eta nolabeteko xamurtasuna eragiten dizu. Nola bai, babesgabe ikusten duzulako bi gauza komentatzen nahi nuke. Bueno, niretzat garrantzitsua zen gizonaren irudia sartzea, modu afektiboan ere bai. Hau da, emakumea noski filmaren erdigunean dago eta harren inguruan egiten da dena. Baina gizonak badu rol afektibo bat, une batzuetan eta beste batzuetan, hor dago besterik gabe gako narratiboa egiteko, eta beste batzutan agentzialagoa da bere presentzia. Baina bai, garrantzitsua zen niretzat irudi maskulinoa ere ez lautzea. Baina, bai, emakumearen ganako zapalkuntza hori dena sisteman dago, eremu kanpoan, giroan ere bai, beraz, diktadura eta iluntasun garaioiek. Baina baita ere klandestinitatea, debekuak eta sororitatea. Eta bigarren galdera zintzen? Bai, eszena hau niretzat errebelazio txiki bat izan zen, gidoiari dagokionez non dena bat zetorren. Badira oihartzun formal batzuk filman edoskitzeari buruz, ugaztunaren alderdi horri buruz, bizi eman, baina elikatu ere bai. Eta une hortan iruditzen zitzaidan, une hori oso fuertea iruditzen zitzaidan, gu ere ohituagoa gaude ikusteko, egoera hauek eszena sexualagoakin ebazten direla, baina nik nahi nuen beste zerbait egin emakume betzegon prest, eta nolabait, bai, lotu, enuen nahi pertsonaia maskulino hau satan izatea. Hau da, haurtxoaren reminiszentzia bat badago, eta behar bada, errealitate gaixoti bat non pertsonaia horrek bizi behar duen. Behar horren inguruan, hau da aur bihurtzeko behar hori, hau da bizi iturrira itzultzeko behar hori, eta iruditu zitzaidan modu poetiko eta ambiguan biltzen zirela filman ere indako gauzak. Jaione esan duzu, kastina prozesu luzea izan zela. Karla eta Janet hemen daudenez, nola prestatu ziren pertsonaia egiteko. Eta gero zurekin batera, nola zuzendu zenituen antzezleak filmaketan. Bai, hasi ginen pertsonaia prestatzen, talde bat zegoen, lehenbizi hasi nintzen mariskatzaileekin, hilan, gero ere lan mordoa egin behar izan nuen, taldearekin ere pertsonaia sortzeko, eta Jaionerekin, erakorregatik erabaki zuen izatea, hau da, pixka bat, dantzarik izan nuen, ezagutza guztia atera egin zuen. Hor zegoen Mariaren emozioa gorputzean, eta gorputzak zuen guztian. Eta hortik hasi nintzen, eraikitzen, eta geronik nire aldetik, pixka bat, nik egin nuen pixka bat nire emakumeen inguruko historiara,
Galizian, ni Galiziako naiz, eta niretzat ere oso garrantzitsua izan zen, oroimena, nolakoak dira hango emakumeak. Eta pertsonaiak bazuen zerbait, ni hasi nintzenean pertsonaia eraikitzen Jaionerekin, lehen da bizi antzezle kokapen batean jarri nintzen, eta gero konturatu nintzen, ni hautatu banindu izango zela, nire lan intuitiboarekin behar nuela, beraz hasi nintzen nire intuizioa erabiltzen. Eta atzean duzun animalia hori, eta gorputzak duen oroimen hori, eta hasi nintzen pixka bat, naiztan nik emakume horiek ez ezagutu zuzenean, 70 hamarkadan nolabait presente daudenak, fisikalitate horretan. Eta beraz, hortik eraikitzen da Maria, eta Janetek jarri du bere gorputza horren zerbitzura. Nik ere hizkuntzalaria izan nuen, atletismoa ere egin behar izan nuen, eta empatizatu pixka bat pertsonaiarekin. Azken batean neskatila bada, eta pixka pentsatu nik zer egingo nuke, egoera horretan gauza bera pasatuko balitzaidan. Eta konektatu pertsonaiarekin ere bai, eta baita ere gorputzaz duen ezagutzarekin lagundu digiten seguetan, konektatzen, ez bakarrik nire pertsonaiarekin, baita ere historiarekin eta giroarekin oroar eta berarekin oso garrantzitsua den zerbait. Beraierekin egindako lana, antzezle bakoitzak egin zuen bere lana. Bakoitzak du bere sarrera modua Janeten kasuan, gorputzaren bitartez izan zen, eta emozionaltasun guztia gorputzaren bitartez landu zuten. Hortik lan egin genuen, ez horren beste psikologikoki, beste antzezle batzuekin bezala zentzurretan, oso fisikoa izan zen, biak tempo batean sartu ginen, gogoratzen naiz ben entxegu batean, Janetek dantza egin zutela, improvisazioarik eta batzuk egin zituztela, eta hor sortu ziren abortorako lagundu ziguten gauzak. Eta nolabait babes bat beren aldetik beren burua ematea Karlarekin. Karla oso langilea da, oso inteligentea, eta oso metodikoa. Eta zerbait errepikatu behar badu, perfektu errepikatzen du. Beraz, dei egiten nolabait bere bizitza pertsonalari, ze berak ez du esperientzia prebiorik, baina egiazko emozioekin lan egin genuen horretarako. Galderarik baduzue, mesedez esku altxa bitartean, nik galdetu nahi dizut filmaren egitura zirkularragatik. Hasten da erditze batekin eta bukatzen da erditze batekin, eta tartean dugu bidaia emozional bat. Nola landu zenuen egitura hori? Niretzat garrantzitsua zen bizitzarekin amaitzea. Eta gainera uste dut, zalantza hori, azkenean dagoen zalantza hori, erabaki hori, azken eszenaren parte dena ez horren dialektikoa bere erabakia da, eta berak erabaki zuen umea izatea, bestela ere erabaki zezakeen. Baina gustatu zitzaidan ideia hori, hau da bizitzarekin amaitzea eta ospatzearekin amaitzea. Ze azken batean zailtasun unetatik pasatzen da, eta bidaia pertsonal bat egiten du pertsonaiak. Eta pixka bat bizitzaren bultzada hori, alderdi zirkular hori existentzian bizitzan, horrek lagundu zidan horrela egiten. Si no hay más preguntas, yo creo. Ez badago galdera gehiagorik, nik azkena egingo dizut, eszenaratzeari buruz. Film honek enkuadrea asko zaintzen du, enkuadrea bakoitzak kuadro txiki bat bezalakoa da. Eta paisaia garrantzia du, beste hainbat elementuk eta giroak ere. Nola egin duzu eszenaratzea? Ruiz Pozasekin lan egin dut argazkiaren edizioan. Portugalgo argazkilaritza zuzendaria da, film asko egin ditu. Eta lan polita egin nuen berarekin. Asko lan egin genuen ideia horren gainean. Hau da, pertsonaiek fisizitatea izan bartzuten, 3 dimentsio, baina gainera, bere pertsonaia,
oso lurrean dago. Hau da, edertasuna nahi genuen, baina nahi genuen pixka bat edertasune hegemoniko hori paisaiarena eta egoeren hori isla hori agertzea. Eta gero, tarte handia utzi genien ere antzezlei, ez nien gehiagin markatzen. Baizik eta Janet dantzaria denez, libre uzten genion mugimendu freskotasun hori adierazteko. Eta bai. Bueno, uste dut amaitzeko emakume historia asko ditugula, emakumeek prestatuta, eta zuzenduta zure ikuspegia nahi nuen, ere ekoizpen aldetik, historio horiek kontatzeagatik, emakumean protagonista diren historio horiek, nik uste dut ospatzeko une bada, emakume, horren beste emakume egotea atal ofizialean, uste dut pixkat berandu datorrela, lehenago etorri bertzuera une hau, baina bai, garrantzia eman bartzaiola, eta gainera 3 hizkuntza koefizialetan, iruditzen zait garrantzitsua, eta bai, aukera askoz gehiago ditugu orain emakumeen historia gehiago daudez, lehen ezin ziren egin, ez ziguten egiten uzten. Eta hori garrantzitsua da, ere bai. Eta, bai, hori. Ez dakit Anderak eta Mariak pixkat borobildu nahi duten, esan dako. Nire aldetik, emakume asko, zuzenari asko ekoitzi ditut, eta orain badago labe aldi oso potentea, zorionez aurreko erreferentei esker, emakume asko ausartzen dira zuzentzea, ematen zuen leheno gizonezkoen kontua bakarri zela, baina Jaionek esan duen bezala, pixkat berandu etorri da, eta oraindik asko falta da. Egia da, suerte handia dugula, Donostia zinemaldian, 3 Espainiar zinemak emakumeak zuzendu eta ekoitzi dituztela, baina hori espero dezagun notizia ez izatea, albiste ez izatea laiztera. Bai, eta gainera, gai hauek interesatzen zaizkigu. Hau da, film hau, ateratzen diren guztiak, ez dira bakarrik gaia besterik gabe presente daude, eta publikoak ere hala antzematen du. Beraz, hortik jarrituko du. Ez bat daude galdera gehiagorik, txalo bero bat, taldearentzat.